Kaixo, Elena! Kaixo, pitxin. Zer modu? Pues, nahiko ondo. Ondo? Bai, oso ondo. Zer ondo gauden zinelekunez? Oso gustora. Oso gustora. Elena, nungoa zera bebez. Ba, begira, ni Gasteizen jaio nintzen, baina orain duela ja uste dut 13 urte inguru, Manurgan bizi naiz. Manuga. Mendik gertu dagoen herri txiki batean, oso leku polita eta egia esan oso gustora nago. Mendian, Bai, menditik oso gertu, eta bai, Gorbeia aldean. Gorbeia ez dakit ezagun dute, seguramente. Bahan, hori dira, beraz da Zigoitia. Baina gero Zigoitian 17 herri txiki daude, eta horietako bat Manurga da. Bueno, zinema munduan mugildutako pertsona bat zara, nolatan zinema mundua. Ba, behira, ni egia esan ikasi nuen hori, lehen deitzen zena imagen bizual y auditiba, Madrilen egin nuen karrera. Eta gero, hemen Gasteizen sortu zen oso leku berezia, udalak antolatutakoa, Centro de Imagen y Nuevas Tecnologías, deitzen zena. Eta Madrilen bukatu nintzenean, etorri nintzen ona, eta zen oso leku berezia, hemen Gasteizen gertatzen zen guztia hortik igual ateratzen zen. Abiatzen zen. Bai, hori da. Eta hor bertan ja ezagutu nuen jende izugarri interesantea, eta horra hasi nintzen igual nire lehenengo filmak egiten, beti produzio arloan, zeni horrekin hasi nuen, eta hasiera batean hori produkzio arloan, eta gero alabak izan nituenean, pentsatu nuen etzela erreza bide horri jarraitzea, orduan beste modu batean pentsatu nuen nire harremana zinemarekiko, orduan jaialdietan lan egiten, programazio arloan, filmak programatzen, tailerrak egiten, eta duela 4 urte inguru, Ricardo eta Garbin bueltatu zirenean Mexikotik, berarekin harreman polita sortu zen ere, eta bi edo 3 proiektu ditugu elkar komunean, eta hori da bereziki orain bertan, horrekin gaude, ezta? Zinema jaialdi bat, gazteentzako eta umeentzako oso jaialdi polita, Gazte Film Fest, hau, Zineleku hau ere, oso proiektu ederra ere, eta egia esan horrekin nago orain murgilduta, justu proiektu horietan. Esan duzu, lehen produkzio lanetan ibilitakoa eta bela. Zaila da, edo nola da lan hori? Oso zaila, egia esan, oso exigentea, eta nire ustez ez dagoela oso, ez gara konsiente ze importantea den lan hori, eta azken finean, prozesu guztiak hortik pasatzen dira film bat egiterakoan. Produzio arloak mantentzen du edo sostentzen du beste arlo guztiak eta ez badago hor produzio finko bat edo gogor bat, normalean filma ez da hain ondo ateratzen, hori horrela da. Eta gainera, niretzat zen, nahiko, nekagarri esateko polita, baina nekagarri zuk ez duzu horario finko bat edo hasten zara lehena, bukatzen zara azkena, beti dago zerbait egiteke, zaude beti, irauten badu filma edo filmaren lana 2 hilabete, zaude 2 hilabete horietan, gauez eta egunez, horrekin, ez da, ala que salta. Hori da. Pelikuletan produzitu duzu. Nik beti egin lan laguntzaile gisa, ayudante de producción izan naiz.
Bai, gehienetan hori. Esate beterako zein da bihotzean edo bugura etortzen zaizun egin duzu lanetako bat. Ba, begira, lehena, Salto al Vacío, Daniel Calparsororen Salto al Vacío izan zen nire lehen luzemetraia, lehenengo luzemetraia. Eta, izan zen oso lan gogorra, leku, egon ginen hor Sestaon bizi izaten 3 hilabete, filma egiteko. Baina aldi berean izan zen, nik gogoratzen dut hori beti lortu genuen hori familia bat osatzea eta oso esperientzia intensa izan zenez, binkuloak ere edo harremanak ere oso intensoak izan ziren. Beraz, beti, eta oraindik, pasadira ez dakit zenbat urte, igual 25 urte inguru ez dakit, baina oraindik gogoratzen dut hori eta gainera hor sortu den familia horrekin, oraindik mantentzen dut harremanak eta bihotzeko pertsonak dira. Esan nahi dut, igual ez dugu edo ez dugu elkarri ikusten, egunero, hori argi, baina duela 3 edo 4 urte zarela batekin topatzen eta topatzen zarean berriro ere eta bapatean agertzen da sentimendu hori, ezta? Maitasun hori edo, goxo hori, ezta? Pertsona horrekin egoteko. Cariño hori, ez? Bueno, Elena, jendeak ez du jakingo, baina psikologia ikasi duzu, laburtez zergaituk, edo nolatan psikologia. Bueno, beti interesatu zait hori, mundu hori, gure zikea ulertzea edo hor gertatzen diren prozesu horiek pixka bat ulertzea eta jarraitzea edo eta beti izan dut interesa hori. Gero gertatu zitzaidan hori, nire lehenengo alaba jaio zenetik 4 urtera, erabaki nuen hori filmak ezin dituen egin. Orduan, erabaki nuen nire alabarekin egotea eta zaintzea eta disfrutatzea ere amatasuna, zentzu horretan. Orduan, baina aldi berean zen, amatasuna zen gero, jaio zen nire lehenengo alaba, gero nire bigarrena, 2 urte dago haien artean, eta claro, zaude denbora osoa ama izaten eta ama lan horretan, eta nahiko behar nuen hortik ere pixka bat ihes egitea. Orduan pentsatu nuen, gauez ikasiko dut. Gauez? Bai, hori egiten nuen, ja umeak 8 ja oheratzerakoan, alabako oheratzerakoan, orduan hasten zen nire jornada de estudiante, ezta? Eta izan zen pixka bat como un salvavidas niretzat, beste nolako gauzak izatea buruan edo hori irakurri behar nuen denetarik eta estimulo potentea izan zen niretzat jakiteko edo jarraitzeko jakiten ama baino gehiago nintzela. Ulertzen? Ez zela bakarrik hori umeak zaintzea eta nire mundu, barneko mundua edo nire behar, momentu horretan nituen beharrak, pixka bat betetzeko edo asetzeko, eta potentzia izan zen. Zer zure pertsonalitatea gehiago ezagutzeko. Hori bai, hori horrela da, zuk ere, nire pertsonalitatea, eta ere, interesatzen zitzaidan asko, umearen eta garapena, nola joaten dira pixkanaka mundua hartzen edo ezagutzen edo zeintzuk ziren ume batek dituen prozesuak. Hizkuntza hartzerakoan, adibidez, pentsamendua, nola funtzionatzen hori guztia, ume bat ikusten duzu,
eta jo, magikoa da, ez da, Bai. nola, batean ja hitz egiten dute, eta nondik dator hori, edo hasten dira bere esaldi txikiak edo pentsamenduak Bai. adierazten, eta nola lortzen dute hori jo, niri hori jo, zen como magia pura, orduan Bai. hori pixkat deszifratzea edo hortik ibiltzea, interesatu zitzaidan eta horregatik ere. Egingo zenuke lotura bat zinema eta psikologiaren artean. Bai, nik uste dut badagoela lotura, klaro, azken finean zinemak zer egiten du. Kontatzen digu edo islatzen du gu gizakiok ditugun eguneroko egoerak edo harremanak eta, klaro, hori hor atzean badago prozesu psikologiko bat beti. Orduan, alde horretatik nik uste du baduela lotura gogorra edo finkoa, esan nahi du. Azkenik, zer da Elenarentzat pertsonalki zineleku? Zineleku? Pertsonalki, espazio bat oso berezia, nire lagunak daude hemen, lagunekin egiten dut lan, beraz, haiekin egoteko eta haiekin lan egiteko proiektu ederra aurrera ateratzea, niretzat importantea da, ezta? Gero, urtero, oso gauza berria da, eta urtero berrasmatzen dena, edo, orduan hori ere da, como sorprendente, ezta? Urtero pentsatzen du, a ber, zer dakargu aurten zinelekuk, ezta? Zer ezagutu dut jende oso superinteresantea, etortzen direnak klaseak ematera eta tailerrak egitera. Pertsona horiek igual ezagutzeko aukera, igual beste modu batean, ez nuke izango, ezta? Orduan, eskertzekoa da hori ere. Ikasleak, zu ezagutu nuen lehenengo zinelekun, eta kriston harremana sortu zen, eta hori urtero zelan esaten da alimentar edo zaindu harreman hori ere, polita da, ezta? Eta ikusten duzu Eugeni berriro ere hemen jorta da, esateko, ze emozionante. Elenakin gauza asko beste izan ditu. Egia da. Eta horregatik ekarri hori ona. Eskertzen dizut, Elena, mila zuri, plazer bat izan da. ekarrizketa honen gaitu. Eta bidaleko ziego musu bat gure ikuslei. Nago diet, zuzenean. Ba, Musu handi bat, guztiontzat. agur. Agur.